Eskerronezko kantuz diezaiogunekin. Zuk emanikan dugu bizia gurekin. Zuk diozu lurrari errotik eragin. Zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Deno gabiltza jauna lanean posturik, zenitarte zintzoan ongi elkarturik. Ez dezagun jadanik zezio biderik, Kristo baitan berpiztu, geranez geroztik. Eskerronezko kantuz diezaiogunekin. Zuk emanikan dugu bizia gurekin. Zuk diozu lurrari errotik eragin. Zuk diguzu mundua bihurtu atsegin. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, apaltasunez prestaditzagun gure bihotzak eukaristia ospatzeko Jaungoikoaren errukia eskatuz. Jesus jauna, Pedro eta mutuari barkamena eskaini zeniona. Erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, lapurronari paradizua agindu zeniona. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, pekatuen barkamenerako apostoluei Espiritu Santua eman zeniena. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, egizu gur zaitzagula bihotz-bihotzez eta maite ditzagula gizon emakume guztiak egiazko maitasunez. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Samuel bigarren liburutik. Egun haietan, Absalomek mando gainean zijoala, Daviden gudariekin topo egin zuen ustekabean. Mandoa aritz handi baten azpira sartu zelarik, Absalomi aritzadarretan trabatu zitzaion ilea, eta mandoak aurrera egin baitzuen. Zintzilik gelditu zen zeruaren eta lurraren artean. Gizon batek ikusi eta berri eman zion Joabi esanez. Ariz batetik zintzilik ikusi dut Absalom. Joabek 3 gezi hartu eta bihotzean sartu zizkion Absalomi, artean bizirik zegoela aritzaren adarretan. David eseria zegoen irizarrerako 2 ateen artean. Ate gaineko solairuan, arrezi gainean, zegoen zaintzaileak begia jaso eta gizon bakarra lasterka zetorrela ikusi zuen. Eta oihuka jakinarazi zion erregeari. Erregeak esan zuen, zaude horratzean. Joan zen atzera eta han gelditu zen. Orduan, Etiopiarrak agertu eta esan zuen. Berri honak dakarskizut, ene errege jauna.
Zure alde atera da gaur Jauna eta libratu zaitu aurka altxatu zaizkizun guztien eskuetatik. Erregea galdetu zion Etiopiarrari. Onik alda Absalon gaztea. Etiopiarrak erantzun. Gazte horri gertatu zaiona, bera gerta bekien nire errege jaunaren etsaiei, eta erregeari kalte egiteko beraren aurka altxatu ziren guztiei. Orduan erregea dardarka hasi zen. Irizarrera gaineko gelara igo eta negarrari eman zion. Bidean hau zioen. Ai, eneseme Absalon, eneseme Absalon. Zergatik ez naiz ni hil zure ordez? Absalon, eneseme. Jakinarazi zioten Joabi erregea negarrez eta haieneka ari zela absolemengatik. Egun hartan, garaipena dolu bihurtu zen gudaroste osoarentzat. Jakin, bai zuten gudariek erregea atsekabetua zegoela bere semeagatik. Horregatik, gudarostea isilka sartu zen hirian, gudutik iesi datorren gudarostea lotzaz isilka sartu oiden bezala. Jaunak esana. Eskerrak zuri, Jauna. Makurtu belarria, Jauna, erantzun. Makurtu belarria, Jauna, erantzun. Errukinitaz, Jauna, zuri deika ari bainaiz egun osoan. Alai ezazu zerbitzari honen bihotza, zugana jasoa bai dut gogoa, Jauna. Makurtu belarria, Jauna, erantzun. Ona zara, Jauna, eta barkabera. Dei egiten dizutenentzat ongi naiz betea. Aditu nire otoitza, Jauna, kasu egin nire erregu oiuari. Makurtu belarria, Jauna, erantzun. Aleluia, aleluia. Kristok bere gain hartu zituen gure ahuleriak eta gure gaitzak eraman. Aleluia, aleluia. Jauna, zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. aintza zuri Jauna. Aldi hartan Jesus itsasoaz bestaldera itzuli zenean jende talde handia bildu zitzaion. Artean itsaso ondoan zegoela sinagogako buruzagietako bat etorri zen Jairo zeritzana. Jesus ikustean, honen oinetan auspezturik arren eta arren eskatzen zion. Hiltzorian dut alabatxoa, zatozaren gainean eskuak esartzera, senda dadin eta bizi. Jesus harekin abiatu zen. Jende asko zijoakion ondoren estutuz, bazenan emakume bat, 12 urte hartan odol jarioa zuena. 11 zendagileren eskuetan jasatekoak jasana zen eta bere ondazun guztiak ere horretan emanak zituen, baina zendatu beharrean gero eta okerrago zijoan. Jesusen berri entzunda, jende artean atzetik joan eta jantzia ikutu zion, hau baitzion bere artean, jantzia bederen ikutzen badiot sendatuko naiz. Une berean odol jarioa gelditu zitzaion eta gaitza sendatu zuela sumatu zuen bere gorputzean. Berehala, antzeman zion Jesusek halako indar bat atera zitzaiola barnetik eta jende artean itzulirik galdetu zuen. Nork ukitu dit jantzia? Ikasleek erantzun zioten, hainbeste jendek estutzen zaituela ikusi eta nork ukitu zaituen galdetzen alduzu? Baina Jesus ingurura begira zebilen nork egin ote zuen hori. Orduan, emakumeak beldurrez dardar, ongi baitzekien zer gertatu zitzaion, oinetara erori eta egia osoa aitortu zion. Baina Jesusek esan zion, alaba,
zeure sinismenak sendatu zaitu. Zoaz bakean eta sendatua bekizu gaitza. Artean hizketan ari zela, sinagogako buruzagiaren etxetik etorri ziren esanez, hil zaizu alaba, zertako eman neke gehiago maisuari. Baina Jesusek hitz horiek entzunik, sinagogako buruzagiari esan zion, ez beldur izan, zuk sinetzi. Ez zion inori ere berarekin joaten utzi, Pedrori, Santiagori eta honen anai Joani izan ezik. Sinagogako buruzagiaren etxera iristean, ikusi zuen Jesusek hango istilua, jendea negarrez eta garrazika sartu eta esan zien. Zer dela eta horrenbeste istilu eta negar? Neskatxa ez dago hilda, lo dago. Haiek barre egiten zioten. Baina Jesusek denak kanpora bidali zituen eta neskatxaren aita amak eta berekin zituenak harturik, neska zegoen tokian sartu zen. Neskari eskutik heldu eta esan zion. Talita kum, hau da, neskatxa, zuri diotzut, jaiki. Berehala zutitu eta ibiltzen hasi zen. 12 urte bazituen eta jende guztia harri eta zur gelditu zen. Jesusek zorrotz agindu zien inork ere ez ezala jakin, eta neskatxari jaten emateko esan zien. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. gaurko evangelioak Jesusek egindako 2 mirari ekartzen dizkigu, bat emakumea ura sendatzen duenean, odol jarioak 12 urtetan dituen emakumea sendatzen du, eta bestalde Jairo, sinagogako buruaren alabatxoa ere piztu egiten du, ez? 2 mirari ikusgarriak, emakume ura, odol jarioak zituenak, 12 urte zeramazkin horrela, eta esan dezakegu, ia bezala zegoela, ze gainera legeak agintzen zuen ja, odol jarioak zituen emakumea ja, impura zela edo zikindua bezala zegoela lege mailan eta espiritualki, eta orduan ezizek ezakeen sozialki, ez da ere sinagogan sartu, inun, ila bezala, suposatzen zuen egotea, emakumearen situazioa horrela zan, bere bizitza zan, ja, abandonatua bezala zegoen, ez? Eta ikusten dugu, ez, bere sufrimendua, ez, 12 urte horietan pentsatu dezakegu, ez? Bueno, eta Jairoren situazioa ere, berdintxua da, ez? Bere alabatxoa hiltzen ari da, ez dakit zer egin, eta bere situazioa ere oso gogorra da, ez? Baina, biletan, 2 kasutan ikusten ditugun gauzak dira oso importanteak guretzat, gure kristau bizitzarako. Situazio horietan daude gauza batzuk 2 pertsona hauek ez dutenak galtzen. Lehen da bizira, fedea. Fedea, da dudarikan gabe eramaten dituna emakumea Jesusen gana, eta Jairo ere eramaten du Jesusen gana, ez? Beraien fedeak Jesusen gan. Eta gero baita ere, itxaropena ez dute galtzen halako situazio batean. Gaur egun, holako situazioak izan da askotan ikusten dugu jendeak itxaropena galtzen dula. Hil behar dugu, hil gaitezen, ja, ez dago ezer egiterikan, ez itxaropena galtzeko arriskua dago holako situaziotan. Baina haiek, 2 pertsona horiek, bai emakumearek eta bai Jairok, ez dute galdu itxaropena. Beraien eskutan dagoen guztia egiten dute. Eta Jesusen berri dakitenean, beraren gana joaten dira. Eta 3. gauza oso importantea ikusten duguna da, beraien apaltasuna. Jesusekin topo egiten dutenean, beraren aurrean belaunikatu egiten dira. Eta ez zaie inporta zer esango duten besteek. Berdin zaie. Oda, beraiek prest daude zailtasun guztiak superatzeko, ze ikusten dute beraien bizitzan halako situazio batean, situazioa salbatu dezaken bakarra Jesus dela. Eta Jesus salbatu behar baldin baditu, daude prest dena emateko. Eta ez zaie inporta zer esango duen jendeak. Emakumearek, zitzaion inporta,
ezintzun inoren gana gerturatu, baino superatu egiten du zailtasun hori eta juten da Jesusen gana, ikutzen du bere mandura, itxaropenarekin, fedearekin, apaltasunez, juten da Jesusen gana. Eta Jairo ere, naiz da sinagogako buru izan, pertsona importantea, berdin zaio, juten da Jesusen gana, belaunikatzen da bere aurrean, eskatzen dio apaltasunez bere alabatxoa sendatzeko, eta Jesusek esaten dio, zu sinetzizazu. Eta azkenean lortzen du, bere sinismenagaitikan, bere itxaropenagaitikan, bere apaltasun horregaitikan, bere alabatxoa bizitzara bueltatzea. Hoixe da gure kristau bizitza. Azkenean, hiru gauza hauek oso importantea dira gure kristau bizitzan. Fedea, ez dezagula inoiz galdu, itxaropena ere ez, eta apaltasuna, jainkoaren aurrean. Ez gaitzala mundu ontako zer esanak eta inguruko gauzak zer esanak hoiek kondizionatu gure jainkoaren ganako maitasuna, fedea eta itxaropena. Izan gaitezen apalak, jo dezagun jainkoaren gana superatuz, olaiko zailtasun guztiak, hala izan dadin. Badaki jainkoak zeren beharrean gerangu, hala ere egin diezaizkiogun eskariak, beraren gan dugun uste ona sendotuz. Eliza Katolikoaren alde eta gainerako kristau elizen alde bataio berean kristorekin bat egini garenez, bila dezagula etzigabe berriz ere elkarte bakarra izateko bidea. Eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, munduan agintea eta erabakitzeko ahalmena dutenek ardez ditzatela arreta handiz, beharrik handiena dutenen onerako izango diren erabakiak eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, nekazaritzan, abeltzaintzan eta bazolanetan ari direnen alde izan dezala horien lanak ere irtenbide egokia eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, Eliza elkarte honen alde egunero evangelioa entzuteak lagun diezaiola Jesusen jarraibidean leial ibiltzen eska diezaiogun jaunari, entzun arren jauna, zure eskuetan jartzen ditugu aita geure eskariak eta beharrak. Bete dadila guregan eta gure artean zure naia, Jesukristo gure jaunaren bitartez. amen. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortua, segingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekarri dizugun ardoa umatzondoaren indarrak eta gizona lana sortua, segingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedinkatua zu jauna, orain eta Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hemen jauna, aldare gainean zure zerbitzarion eskaintza, arezazu bihotzonez, eta egizu guretzat sakramentu salbagarri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen. egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ere korri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren eriotza ospatzen bai dugu, fede biziz, haren pistuera aitortzen eta itxaropen zendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten.
Horregaitik, santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jangoiko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztirak. Osana, Osana, zeru goienetan, bedenkatua, jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta, zumerri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zarela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Era berean, izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan ditugu, Jose Maria Paiza, Maritxu, eta Jesus. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan, erruki sakizkigu arren, guztiok betiko bizia iritsitezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekinaren zenar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin botean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua. Egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak,
guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Tera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra orain eta beti. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, maiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. hangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, hangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak. Hauna, ni ez naiz inor zunere etxean etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Ta gorputz santu eta odol santuaren indar salvagarria. Gizonok salba gaitezen, jainkoak isuria. Virginea ta ama denak gugana ekarria. Mundu hontan zabaldu du bere hitzen hasia. Eta utzi azkenean sakramentu handia. Azken gauan lagunekin afaltzen zelari. Pasko tordua jantzuten, jarraituz legeari. Gero bera eskaini zen, ama bien jan.
Egin dezagun otoitz. Indarberritu egin gaituzu, Jauna, gure erospeneko sakramentuaren bidez. Egizu beti ereko salbamenaren janari honi esker, egin dezagula beti aurrera egiazko fedean. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semiak eta espiritu santuak, Amen. zoazte Jaunaren pakean, Eskerrak jainkoari. Nere ama txilastana, ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Ama batek ezin badu, semea gaizki ikusi. Nola amarik onenak alizango nautzi. Nere ama txilastana, ni zuretzat arnazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta